Eta horrengo kanta, bueno, ba, idatzi genuen, gizarte honetan dana oso askan sartuten da, ezta? Erosten duzu disko bat, eta urte baten ja sarra da. Inkluso pertsonak oso askan sartuten dira, ez? Eta are gehiago emakumeak esango nuke. Egatzen dadin batera, ja, ba, ez. Eta, bueno, ba, batez ere, emakume hoiei eskaini egin dugu kanta hau. Hainbeste bizipen dauzkaten eta hainbeste kontatzeko dauzkaten emakume hoiei eskainia, adinaren erlojua. Gracias.